Just a young gun with a quick fuse. I was uptight, wanna let loose. I was dreaming of bigger things and wanna leave my old life behind. Asteburu honetan emango diete hasiera pistako denboraldiari Oriako txirrindulari eskolak eta Gipuzkoa Ogiberri nesken taldeak. Talde hauetako txirrindulari askorentzat ez da lehen urtea belodromoan egingo dutena, baina badira batzuk lehenengo lasterketa asteburu honetan izango dutena. Oriako limusin taldeko Unas Marotiasen kasuan bezala. Gehien bat beldurra eta nervio asko, baina ez dela guztua eta gogo askokin. Ta nola aurre ikusten duzu pistako denboraldia? Aldeun nahitea, ondo pasatzea eta disfrutatzea, albaldin minik hartu gabe eta garrantzitsuna. Ondoren errepidea izango duzue, hau errepiderako prestaketa moduan ibiltzen duzue. Zer da pistak aportatzen dizuna, zer ematen dizu? Konfiantza batez ere gurpila juteko, hasitezea pixkat forma hartzen eta hoi gehien bat. Taldekideen babesa garrantzitsua izaten dela ere azpimarratu digu Unasek, beldurrari aurre egin eta konfidantza hartzeko. Beraiek ere bide horretatik pasatakoak baitira. Hasieran beldur askokin, hasieran asko kostatzen gurpien eta jutea eta beldurrakin, baina orain ja konfiantzara hartuta ja gustu gobiltza. Oraindik hastean egea, baina lehen urten eta pixkatu hile ginen, eta orain ja konfiantza gehiokin eta orain nik uste eta urten egote hile gara. Aurrera begira, errepidera begira, bizikleta errazago mugitzeko, errazago manejatzeko balio du, ez? Bai, asko balio teknika eta lortzeko, gero karreterako asko notatzea. Aurten bigarren urtekoa zara, helduenetako izango zara pelotoian, horrek erraztasunak ematen alditu. Bai, nik uste baiet, lehen urten asko kostatzen hor aguantatzea, eta nik uste aurten pixka notatuko gala bintzat, bigarren urteko izatea. Gipuzkoa Ogiberri taldeko neskak ere gogoz daude asteburuan neguko denboraldia ekiteko. Arantxa Garikanorekin izan gara. Lehengo urtean Euskadiko selekzioko kide ere izan zen, eta aurten bigarren urteko juvenil mailan lehiatuko da. Guk azkenen pistan egun ite deuz, Euskal Herriko giroagin azkenen batzutan oso zaila da entrenatzea, bai hotzangatik eta bai horiengatik, eta pista ibiltze dugu temporadako preparazioa bezala, eta bertan saiatzea hobetzen baita bai esplosidabe puntu hori motoakin eta lantze deuna. Klaro sofritzezula, baina esan barra dago pixkanaka bai neskak egiozta protagonismo gehiago hartzen dauzela, lehen urten hasitzean ja neskantzako bakarrik egiten karrerak, eta urten deola jarraituko, eta pixkanaka gehiozta gehiago animatzean. Guk azken aldin aurre denboraldin egite duna da beste kirol batzu sartu, bai gimnasion, bai geriketan, eta pistan, baina karretera asko ez gehateatzen, gehien bat asteburutan pixkat fondoa sortzeko, baina hendik ez da ez gehasi asko egiten, gehien bat aldeko entrenok gaula, baina gehien bat oain ite dugu pista, gimnasio eta igeriketa. Bai egia dela, ja ez dela kategori berri bat, behintzat ja ezautzet juvenila izatea zer dan, eta ez da ezer berria. Errexagoa izango nez, ez dakit, depende jendeak ze forma aukan, ze forma aukaten, baina aste honetan hasiko gea konpetitzen eta ikusikoa nola da. Challengea azkenen hartukot entrenamendu bezala, kompetizio importanteako eta alda noen aitea. Aitor Aierza Oriako txirrindulari eskolako lehendakariak eta Aino Artolazabal Gipuzkoa Ogiberri taldeko lehendakariak pistak duen garrantzia azaldu digute errepiderako denboraldiari begira. Gehien bat, guain negu hasieran, Gipuzkoako federazioak aukera ematen digu pistako bizikleta batzuk uzten digu, eta astean zehar 3 egun uzten digu sarrera, melodromoa, entrenatzeko pixka bat. Eta ikusiz negun oso goizi juntzeula, eguraldi kaskarra daola, eta aukera aprobetxatuz ematen digute astean zehar 3 egun melodromoa juteko, eta horti aparte ere bai, pistan ikastetioen gauza batzuk gero errepidean ondo etortze zaizkie, eta gehien bat horrengatik egiten dugu. Ikasteko pixka bat eta neguko prestakuntza pixka bat. Pistako modalitatea egiten dugu, batez ere, helburu ezberdinengatik bat, errepideko modalitateaz gain,
neskek ere beste modalidade bat ezagutzeko aukera eukitzea. Belodromoa agertu daukagu eta iruditzen zait garrantzitsua dela ere beste modalidade batzuk ere erakusten jutea. Eta aldi berian, pistako modalidadeak egiten duna da, beste trebezi batzuk lantzea errepiderako oso egokiak direnak. Zorionez nesken kopurua handitzen doanez, badirudi aurten ere aukera berdina izango dutela neskek eta bereientzako lasterketa izango dute. Asko dira gaur egun Tolosaldeko gazteek aukeratu ditzazketen kirolak, eskaintza zabala baita eskualdean. Txirrindularitzan taldeetako kopuruek beherakada izan zuten orain urte batzuk, eta guk bi taldeetako lehendakariei egungo egoerari buruz galdetu diegu. Gu ikusten egea urtero pixkanaka gora iguala. Eta gehien bat gaztetxongati astegea, eskolarteko. Urteti urtea, 3-4 geixo tote zaizkiu, pixkanaka gora joa. Ni nahiko ondo ikuste, gaina gu ez geha mugitzen asko ikastolatan jendea bilatzen da hoi, baino pixkanaka gora joa, nik oso ondo ikusten da. Taldian 5 kadete berri dazkagu, ilusioz beteta, gogoz beteta, eta nik uste garrantzitsuna ikasteko gogo handirekin. Badirudi Gipuzkoan dauden elkarte ezberdinei esker eta diputazioak egiten ari dan lanari esker, eskola kirolian badirudi nesken kopuru handitzen ari dela, eta emaitza ikusiko dugu hemendikan urte batzuta. Larunbat arratsaldean jokatuko dute pistako torneoko lehen jardunaldia. Arratsaldeko 4etan kadeteek scratch probarekin emango diote hasiera, eta ondoren emakumeek jokatuko dute froga hori bera. Ondoren juvenilek tempo froga, eliteen kanporaketa eta maila guztiek puntuaketarekin amaituko dute arratsaldea. Guztira 9 jardunaldi izango dira urtarrila bitarte jokatuko direnak.